Irudia lantzeko programa informatiko guztien menu barran, efektuak edo iragazkiak izeneko menu edagarria agertu ohi da. Nolabait esateko, efektu digitalak irudien itxura eraldatzeko aukera ematen diguten tresnak dira. Efektu edo iragazki digitalak argazkilaritza klasikoan erabiltzen ziren efektuen antzekoak dira. Eta hartan bezala, digitalean ere, gustu guztiak asetzeko adina efektu daude. Baina, efektu eta iragazkien xehetasunen arloan murgildu aurretik, hiru gauza jakin behar ditugu. Batetik, menu edagarriek efektuak multzoka erakusten dituztela, egiten dutenaren arabera. Horrela, iragazki bat aukeratzeko, dagokion multzoaren menu edagarria ireki beharko dugu. Bestetik, iragazki gehienek aplikazioaren aurrebista deitzen dena izaten dutela, zeinari esker erruz errazten baitzaigu irudiaren doitzea. Eta azkenik, iragazki horiek guztiak irudiaren zati bati zein irudi osoari nahi adina aldiz ezar dakizkiokeela. Gure irudimena izango da muga jarriko digun bakarra. Irudiaren kalitatea hobetzeko erabili ohi diren iragazkiak multzo batean ipini ditugu. Halako ezaugarriak dituzten iragazkiak nahastu, fokatu eta zarata izeneko multzoetan aurkituko ditugu. Nahastu deitzen den multzoko iragazkiak izenak argi asko adierazten duen bezala irudi bateko alderdi bat edo gehiago nahasteko edo difuminatzeko erabiltzen da. Nahastu funtzioa oso interesgarria da bi iruditatik jasotako objektu bana elkartu nahi direnean. Nahastu multzokoa da nahaste gausiarra iragazkia. Hori da, hain zuzen ere, multzoko iragazki guztien artean kontrol onena eskaintzen duena. Erradio txikiko balioa aukeratuzkero, irudian nahaste leuna izango dugu. Erradio haundiko balioek ordea, irudia ez ezagun bilakatu arte nahaz dezakete. Nahazte gausiarrak emaitza harrigarriak lortzeko aukera eskaintzen du. Irudi osoari edo aldez aurretik aukeratutako irudiaren zati bati bakarrik ezar diezaiokegu. Fokatu multzoko iragazkiak irudi baten lerro arteko kontrastea handitzeko erabiltzen dira nagusiki. Eremuaren garbitasuna handitzeko. Fokatu multzo barruan dauden iragazkietatik eraginkorrena fokatze mozorroa da. Aplikazio horretan hiru aldagai aurkituko ditugu. Kantitatea aldagaiak 1 eta 500 balioen artean aukeratzea ahalbidetzen digu. Balioa zenbat eta handiagoa, orduan eta garbiagoa irudia. Erradioa aldagaia irudiaren ertzen lodiera zehazteko erabiliko dugu. 0,1 eta 250 piksel artean aukeratzeko abagunea ematen du. Balio baxuek ertz zehaztuak ematen dituzte. Balio altuek ordea ertz lodiak irudiarekin kontrastatzeko. Atalasea aldagaiak irudiaren ertza osatzen duten elementuak zehazten ditu. 0 eta 255 artean edozein balio aukera daiteke. Hiru aldagaiak batera aritzen dira irudiaren kontrastea eta garbitasuna areagotzeko. Gogora dezagun, irudi digitalak trinkotzean edota eskaner bidez kopiatzean sortzen zaizkien akatsei deitzen diegula zarata. Zarata, iragazkia irudiko zikinuneak ezabatuz, irudia garbitzeko ez ezik, irudia zikintzeko ere erabiltzen da, argazki klasikoen pikorra imitatu nahi denean esaterako.
Irudia itxura aldatzeko aukera eskaintzen duten iragazkiei deitu diegu, irudia itxura aldatzeko iragazkiak. Era horretako iragazkiak distortzionatu, estilizatu eta pikselizatu multzoetan aurkituko ditugu. Distortzionatzeko iragazkiek izenak adierazten duen bezala, irudia distortzionatzen dute, irudi berri kezkagarriak sortuz. Distortzionatu multzo barruan, poloetako koordenatuak, irudia luzatu, eta uzkurtu, esfera bihurtu, aizagailu, eta horrelako iragazkiak daude. Estilizatzeko iragazkiek margo efektuak sortzen dituzte irudian. Estilizatu multzo barruan, axuleiu, estrusio, solarizatu eta horrelako iragazkiak aurkituko ditugu. Pikselizatzeko iragazkiek elkarren ondoan dauden pikselak batu egiten dituzte handiagoak sortzeko. Pikselizatu multzoan, kristalizatu, zatikatu, grabatu eta horrelako iragazkiak aurkituko ditugu. Iragazki artistiko izena eman diegu margoaren, marrazkiaren, grabatuaren edota zeramikaren teknikaren bitartez, irudiaren itxura aldatzeko aukera eskaintzen duten iragazkiei. Era horretako iragazkiak artistiko, zirriborratu, ehundura eta pintzel marrak multzoetan aurkituko ditugu. Artistiko izeneko multzo barruan dauden iragazkiak irudiari artelan itxura emateko erabiliko ditugu. Multzo horren barruan aurkituko ditugu koloretako arkatza, pintzel lehorra, neoi argia eta horrelako iragazkiak. Zirriborratu izeneko multzo barruan dauden iragazkiak ere, irudiei artelan itxura emateko erabiliko ditugu. Multzo honen barruan aurkituko ditugu klariona eta ikatz ziria, luma estilografikoa eta horrelako iragazkiak. Ehundura izeneko multzo barruan dauden iragazkiak irudia aurkezteko erabiliko dugun oinarrizko materiala aukeratzeko erabiliko ditugu. Multzo barruan aurkituko ditugu mosaiko axuleioa, ehundu, beirategia eta horrelako iragazkiak. Pintzel marrak izeneko multzo barruan dauden iragazkiak, irudiei koloretako marrez eginiko irudien itxura emateko erabiliko ditugu. Multzo barruan aurkituko ditugu, ertz nabarmenduak, esprai bidezko marrak eta horrelako iragazkiak. Iragazki bereziak izena eman diegu, irudietan aldaketa berezi eta artifizialak sortzen dituzten iragazkiei. Multzo horretan sar ditzakegu programa baten luzapen edo plugin gisa eros daitezkeenak ere. Ikusi duzuen bezala, irudiak lantzeko programek eskaintzen dituzten aukera guztiak banan-banan aztertzea
luze joko liguke. Beraz, arlo hori ikasteko teknikarik onena, beste arlo asko ikasteko legez, jolastea da. Programak eskaintzen dizkizuen aukera guztiak baliatu eta emaitzak aztertu.